barra sartzeko? Mami, mama. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Hane atzo, harimen gaua, eta gaur, jaieguna! Hane, zer da hori? Ez da. Ez diozu gogo asko jarri sustoni. Nik gogoa jarri diot, baina bakizun hor jarri dion gogo asko gaur. No? Naia, gure reportariak. Nebukairen minutu bat eta joko bat ere. Zure challengea ere izango dugu. Eta gonbidatua. Gonbidatua, Ander Murillo da gaurkoan kalaskan. Aktorea, ederra. Maritzez. Zaila guztian horrela ibiliko zara? Muztu beldurtu arte. Aritz, niri sustoa gustatzen zaizkite. Susta gustatu. Bai. Eta horrela beldurra partekatzea. Ai, aman eskago, baina beldurra partekatu. Zer diozu? Bai, Aritz, begira, imaginatu, lagun arteko afari batean, eta bat batean argia joaten dena. Eta zarata batzuk entzuten dituzu. Eta atea izten dena. Rapam! Ane! Zuk beldurrezko pelikula larregi ikusi dituzu, eh? Askotan, buruan egiten ditugun pelikulak, errealitatekoa, baina txarragoak dira. Hori egia da. Behin, dendatik... Hau ere beldurrezko histori bada, Ane? Lasai. Dendatik irtetzen nengoela, emakume zar batek laguntza eskatu zidan, eta bere etzeraino lagundu nion, eta, etxe oso polita, horrela lorekin apaindua, pizka zarra, baina politaz. Eta hurrengo egunean, ez zegoen etxerik! Ane! Beldurra ez da? Minutu bat behar duzu arra sartzeko? Agian pizka bat. Nuela espero! Aritz, orain, aizea Nik ikusi zaitut, Aitor, nik ikusi zaitut. Minutu bat behar duena aizea hartzeko nina. Zuzara, hartuko minututxo bat. Ura edateko. Zegaiztuak. Oso ona. Vale. Hau ez zegoen gidoian, Hau ez zegoen gidoian, eta nire gidoian ere itzegoen, hau, Nahiarekin joango gara. Aizu pixkat hartzeko. Bai, mesedez. Naia, zoaz, egin zure gauza. Kaixo bikote, mamuz eta sustoz beteriko gau baten ostean, nik ez dut magia bukatzerik nahi. Horregatik gaur aditu batekin gelditu naiz. Kaixo, jago, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ondo, ni ondo. Adi egongo naiz ez dut inoiz ez errapatzen, ean Ikusi, non trukoa. Bale, baitu. Ingo izut gauz txiki bat, zer diagot? Zeu gamentxo testio. Txamponak, ez? Bat, 2, 3 eta lau zema dauda. Lau. Ikuste dituzu? Bai. Zeu gamentxe zauden ez? Hortxe, zure alde horretan, lau txampon, zaiago naiz horrela egiten. Eta behitu ze kasualia da, baina honek esan nahi du, hemen, 1, 2 eta 3 daudela. Hau izan da lehenengo bidaia. Ikuste ja zema dauda? 3. Bai, ez da. Zaiago naizena da? Ez. Ez. Hola egiten ez du zonatzen, baina ikusia. 1. Horrek esan nahi du, hemen daula 1, hemen beste bat. Venga. Eta etorri diela 2. Orduan, 2 eta 2. Zaiago naizena da, ikusi ondo. Eta, 1, 2, 3, eta hemen dago bakarra. Arrizko horrela, mesedez. Eta nahi detena da, denok jongo gara kontatzen. Behitu nik iketa bat hola, 1, 2, 3. 3. Bai, ezta? Eta lau. Itxi mesedez pixkat, hartuko de txampon bat, bai? Eta hartzen detan momentuan bat, zugingo dezuna da itxi, nik besteik ez hartzeko. Vale. Orduan, kenduko dizut bat, eta zuk itxi eskua. Bueno, igual itxi dezu oso azkar, baina lasai. Zaioko naiz, ertetzen den, ez bendik hemen da. Ez dakit ertengo den, zaioko naizena da, ikusi ondo. 1, hartuko dut horrela, eta guain bai, ireki mesedez. Eta hortxe. 1, 2, 3 eta 4 txamponak. Eskerrik asko. Bueno, agian sustoetan enaiz adituena, baina magian, bueno. Bai, esperientzia baduzu, bai. Baiet, guartzen zarete, hori, ikaras ikusi duenak badaki. Gaurkoan ez zaitut desagerraraziko, lasai egon, oraingoz. Aritz. Baina begira zer ekarri dudan gaurkoan. Wow, eta hori zertarako, papeltxo. Zertarako, Ikusi, eta adi, bai. aberri gozuk egin duzu, bale? Hau, etxean ikasteko ere bai da, Magia trukoa, bale? Begira. Ondaude. Hemen ari zerreza. Berriz. A ber, bai, a ber, nik ikasteko ere. Bale? Bai? Bestela. Venga. Hemen,
Arritu naguzu haritze. Egin alko zenukezuk? Noski? A ver. Bat lurren eto este hemen. Bate! Bueno, hane eta kuadrilla orain baduzu lagun egiteko magia truko bat. Hanek agian beste 5 aldiz ensaiatu behar du. Bueno, ensaiatuko dut. Aritz, baina nik badukat magia truko bat ere, Ah, bai? Bai, adibidez, nebukairen bideoka zein den badakit, ikusi gabe. Zein da? Ikusi. Esan. Ez orain esan, ikusi. Orain esan eta esango dizu nola egin ondo hau. Bueno, guzti honen ondoren mago bat izateko gogoa bali madakazute lasai egon. Ze gaurkoan sorgin baten azalean jarriko ga. Adi, bagoa zela. Gaurko bideojokoa sorginen kondaira da. Euskal mitologian oinarritutako abentura joko bat. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Kondairak dioenez, Maria motokoko bazolo batian bizi zen, eta bertatik euskal lurrak babesten zituen. Hau batian eklipse bat aprobetxatuz gaueko izeneko deabru maltzor batek erasoin eta bakea pikutara biali zuen. Hor zeuden sorginak eta Mariren beste laguntzaile batzuk gaueko hori aurre egiteko tautxatzen. Belaunaldi babes hori mantendu dute sorginen artean. Bino, eklipsa iritsi da, eta gu bakarri salbatuga. Hau, gugea. Sorgin gaztetxo bat, gure gelatxoan esnatu eta zede montre gertatu den deskubritu berko egu. Abenturan zehar puzle eta erronka ezberdina gainditu berko ditugu. Horrea itengoa zenean sorginkeria berriak ikasten jungo gea. Burua eman berko jogu sorginkeria hoiek ondo erabili eta mundua salbatzeko. Paisaiak Euskal Herrin daude oinarrituak eta izaki mitologiko ezberdinak atetzen dira. Seguru abenturan zehar momentu dexentetan identifikatzen zutela nun zaudeten eta zeintzuk dien izaki hoiek. Ez du eskusik, Ez esan Euskal Herriko historia eta mitologia ikaste aspergarria dela. Ze literalki bideojoko batean jolasten zazten bitartien altzute ikasi. Pentsatu ez darren, ni euskal mitologian nahiko aditua naiz. Aditua ez, baina gustatzen zait. Nahiko, bai Tartalo, Basajaun, Elatza, Tarrabi, Mari. Nire gustokora sorginak dira dudarik gabe, bai, eta lamiak. Pegatzen dizu, lamiak, bai. Aizuan, eta akelarre bat egingo bagenu hemen kalaskeko, akelarre bat egingo bagenu, gure gonbidatuetatik norrekarriko zenuke. Gure rustarretik. Lorea Intzausti ziur, bai. Pizka sorgina badela. Egon behar dena ere bai da, Albina, egon behar da, Kriston Luka zakarriko zen fijo. Bai, horrela, bai. Eta Aitziber Grados, koteia guztietaz enteratzen. Hori, Aitziber fijo ere bai, eta, bueno, dantzan egiteko norbai, soaren inguruan, Ander Ayerza, adibidez. Uste nuen nio esan behar zen. Bueno, zu ere bai, Ane, klaro, baina zu beti. Baina sorginkerietan erreginan ni. Etorri bizara sorginkerietan gaur ere bai kalean, Kaixo. Gaurko erronkan burua eta logika erabili beharko duzue. Asmakizun bihurri batzuekin natorreta. Prest zaudete? Goazen ba! Kaixo neskak zelan dira zuen izenak? Ainizu, Garazi. Ni Olganaz. Nara, Lucia. Eiar. Hugo. Prest zaudete zelan buruketak? Ezagit. Ikusiko dugu zelan doan, ezta? Noraren amak 5 alaba ditu. Pape, Pipo eta... Po. Ez? Nora. Zondo. Everest mendia munduko mendirik altuena zela. Deskubritu baino lehen, zein zen munduko mendirik altuena? Ni idea. Everest mendia. Vale, zondo. Jose Ignacio Arakina da, 1,80 neurtzen du, eta bere zapatek 55 tailakoak dira. Berak zer pisatzen du? Alezu berriro oira. Bai. 70. Nondik atera dozu hori? Zer pisatzen du? Jose Ignacio 55. Arakina da. Aragia. Zondo! Very good! Dolores Arregik eta Iñaki Martikorenak 6 alaba dituzte. Alaba bakoitzak anai bat du. Zenbat kide daude familian? 6. 6. 3. 4, 5, 6. Zazpi? 12. 12. Seme alaba bakoitzak, amabi gehi gurasoak, no? Bederatzi. Osa, dira 6 alaba, eta daukate anai bat. 6 gehi bat, gehi bi. Zondo! Ezkerrik asko mutilok. Bueno, Ane, gure superbotereekin, superheroi talde bat ere osatu genezake. Ze talde bi gara, Aritz! Baina gure gonbidatuarekin, 3 gara. Guazen bere gana. 3 espioiak. 3 espioia gustatzen zait, baina espioi hori hartua dago, horrek copyright dauka. Gainera ez dira superheroi. Ez, eta hori ja badago saio bat, ETV-en. Hori ezin dugu egin. Ongi etorriak berriz ere gure gonbidatuen txokora eta gaurkoan Ander Murillo dugu! Ongi etorri! Zemuz,
Oso ondo, berba egiteko prest. Zora, berba egiteko prest. Hori gustatzen zaigu, berba egiteko prest. Ander aktorea da, eta esan dezakegu Makusi unibertsoan aso murgilduta dagoela. Oso murgilduta, asko ikusten zaitugu hortik, ez da? Etxe topera. Topera, etxe hontan. Eta aurten, goazen 11an ikusiko zaitugu, eta orain Power Up, bigarren denboraldian, ego zaude. Eta bigarren denboraldi honek zer ekarriko digu. Lehenengo denboraldi bukaeran, Arkade jauna eta desagertu iken zian. Eta hortan araia hori murgilduko da ez, topaketa hortan agerrun dauen, Arkade jauna eta... Baina Josu, el trio Calavera hor, igual banatu ingo da purtxo bat. Bueno, banatu. A ver, banatu, gero desan, bai, ongo da. Baina Josuk igual bere bide propio hartuko da. Eta juntauko da John Lucasekin, aurreko denboraldi izan, bestuan papelekin abena. Ontxe pixo batera bide bat ingo dago, Bide oso komiko bat. Spoilers everywhere, Ze badakigu, Josuren papera ingo duzula zuk. Lehengo denboraldian Ibai Ugartek egin zuena, eta oraingoan zuk hartu duzu pertsonaia honen papera. Nolakoa da esperientzia hori? Proposamena jasonean esanen, Josu izango naiz, eta bai, eta nik. Nolatan, Baina gero esanen, nik behan zerkisa egin dut, eta batzutan holtzan inaiz egoten, eta beste aktore da nire ordez. Hori da. Bueno, beak izin jeben oin, nik ingot, eta proposamena ondo jasonean, eta esanen, venga, eta oso ondo, oso gustura. Ze aktoreren karrera gustatuko litzaizue izatea? Guau. Zein uste duzu? Tom Holland. Tom Holland. Inoen lo imposible, Billy Elliot, Ni jarraian Spiderman. Eta bat ez be Spiderman. Claro, no eski baiet. Ni infantziatik Spiderman. Eta honik zanean behi izango zela zenuen. Ja. Que morro. Nahiko zenuketen superheroiak bizi diren, mundu batean bizi? Bai. Bai. Duda barik. Eta baina nik boteriak eukikia gorako neke. Bueno, orain kalera joango gara, ze kaleko jendek galdera bat dauka zuretzat. Vale. Aurrera. Fikziozko zein eskoletan ikasiko zenuke? Baski badaude nahiko, Bai. Osea, Hogwarts. Hori da. Hogwarts. Duda barik. Hombre. Bueno, eta zuen irukotea, Power Rapen ikusi dugu, hor institutoko korridoretan, gora eta bera, batzutan maitasun kontuetan ere bai. Zuk eskolako edo institutoko pasilloetan eta izan alduzu maitasun konturik edo amodio historiorik edo zerbait, Igual eskolan ez, baina niri maitasun kontua bai pasizat ospitalian lanian erizain mobera. Ai, kontu hori. Kontu hori. Ez que, hau da... Hala, kontatu alda. Esan neke nire oingo bikotia esatu nuela erizain lanetan Pilalian. Ze polita. Benetan, ze polita. Ontxe bertan nabila enteraien jente pila. Nik ere nire bikotea ezagutunen nire lanean. Kalera joango gara, ze iritziak aldetzen aritu gara, zuen pijamen inguruan. Hori da. Hotza egiten duenean, galtza duzeak normalak edo goxoak, eta bere egiten duenean, kirotako galtza montak edo horrelakoak. Kamiseta zar bat eta pijaman galtzak. Kamiseta zabalak o pijama konjunto bat. Nik uste nuen naizela komodoenik egon dezaken pertsona. Nik erabiltzen dut lehenengo aurkitzen dudana. Ni, guraldisa ez, negua edo udan arabera. Negua, igual pijamatxo bat bai, mea bestela udan, txeko arrapat, gero lo Pentsatzen duen, udan, biluzik, udan ezerrez. Bueno, a ver, gote esan, pero asko jima da, igual kantu ziotan. Bila bat hitz egin da gero, ipurdiak altzatzeko une iritsi da, ze jolazaren txanda da. Prest? Prest daude, Ander? Oso prest. Prest daude? A ver. Kaixo, berriz gure jolasarekin gatoz, eta gaurkoan burbuiak ekarri dugu berriz, zuentzako. Oso erresa jokua, bale? Burbuia hartu beharko duzue, bakoitzak bat, eta uztaietik pasatu beharko duzue, eta pasatzen lehenengoa, baida baziten du. Bale? Venga. 3, 2, 1, lepure! Hor datoz! Oh! Anek bi ditu? Anek bi? Ojo! Kontuz, Kontuz. Ia. Ane oso ondo. Birekin, gero azkenen bat ere ez, baina bueno. Bigarren aukera. Bigarren aukera, bale. Gairu bat, oazen! Nator Ander urbiltzen da. Ni oso
Komentarista bezala ez du balio. Hane hor dago sufritzen, bere burbuiarekin sufritzen. Laska. Nikote, a ver. Bai. Irubi bat, oazen! Hor daude. Dererrekete. Anderrek hartu du lehenengo postua. Baina neatzeri dator eta... Ane, irabazi! Eta guan. Zaiaren amaierara iritsi gara, mil esker Ander Kalaskara etortzeagatik. Eta gogoratu zuek, Power Rapen bigarren denboraldia ikusgaia non hemen etxean makusin non bestela. Datorren astera arte. Eskerrik asko! Agur!